etorri zaitezte ona, guretzat da zoriona, hemen zuek agurtzea, ez da izango erreza, zuena jarraitzea, zuek ordezkatzea. Eskerrik asko egindako lanagatik eta gaur besteak hartzen dugu testigua ere, zuen aztera saiatuko gea aurrera eramaten. Mila esker. Azkeneko urte hauetan, udaletxetikan aritu gean taldearen izenean, gaurko ekitaldi publiko hontan ere, publikoki esan nahi dugu ere, testigua hartzen duen talde potente bat dala, jende jatorra, alaia eta konprometitua dela guztiz. Gure bideian erabili dugun, ez dakit, motxila edo izan da, hona etorri ginean genuena, hau da, naturaltasuna, gertutasuna, jendearekiko zintzotasuna, eta, ziur nago, bai badakit, bai talde sartuko den taldea, eta bai jon ere bai, hortik pila daukate, dena daukate, demostratu dute, herrian gauzak egiten ibili izan direla. Oain udaletxetik egingo dituzte, baina oain arte herrian ibili dira. Orduan, une honetan traspasoa tokatzen da. Aurreko alkatetik urrengo alkatera testigua pasatu behar da. Aurkezpenen aurretik bai aipatu nahi genitula zenbait gauza, bai lehenik eta baino esan, Lasarte oso herri anitza dela, eta adibide bezala dauzkaula egunerokotasunean lanean diharduten elkarte eta eragileak, eta noski Lasarte horiako udalean ere horiekin lan egin nahi dugula. Baita ere, hortarako pertsonak erdigune ekartzea beharrezkoa izango dela, eta pertsonen ongizatea defendatzeko politikak nahi ditugula. Parekidetasuna bermatzea aldea ere, ikuspegi feminista modu transversalean txertatu beharra ikusten dugu, ezinbestekotzat jotzen dugu, arlo guztietan, ekonomian, hirigintzan, kulturan, kirolean eta bar. Irizpide horiek oinarri horietatik abiatuta ere zerrenda osatu dugu, gutzat zerrenda indartsua eta aberatsa, adintarte dagokionez zabala, Lasarte horiako mugimendun erabat txertatuta dagoen jendia, herria ezagutzen duen jendia, eragile eta alkate hauek ere askotarikoak dira. Eta alkate gai, Jon Martin Tejeria, Michelingo langilea, eta sindikalista, sindikalintzan uste luzetan aritua. Gu, orain etortzen garenok, zuei errelegoa hartuko dizuegu, leheno ere aipatu da. Eta saiatuko gea errelego hori harik eta modu duinenean egiten. Y somos nosotras ahora quienes vamos a emprender ese camino. Una Ítaca en forma de Euskal Herria, de una Euskal Herria libre. De una Euskal Herria libre construida en base a la justicia social, en base al respeto del medio ambiente e igualitaria. Preso eta exiliatu politikorik gabeko Euskal Herria libre bat. Hori da gure Ítaca. Beraz, norabidea garbi daukagu. Eta badakigu bidea ez dela erresa izango, eta gauza asko topatuko ditugula tartean. Badakigu ere gauz batzuetan asmatuko dugula. Badakigu beste batzutan tronpatuko garela. Baina garbi daukagu momentu txarrak elkarrekin goxoago izaten dirala. Eta hoztasunak elkarrekin ere alaiagoak, politagoak izaten dirala. Bi bazuek eta gora Euskal Herria bildu. Gaur gure artean daukagu gonbidatu gisa
Joni Inarritu, denok dakigu Madriden normalen ara begiratzen dugunean zerua beltz egoten dela. Baina oraingoan ere, laino oraindik ere beltzagoak ere badatoztela. Nik beti pentsatzen dut gure jendearengan, esatea, ni nagoelan norbait ordezkatzen eta ez naizela munduan dagoen abertzale eta euskaldun bakarra, baizik eta lan diplomatiko bat ala ordezkaritza lana, eta hori pentsatu behar da, zen bestela zaila dan fatxerio hori guzti hori aurrean daukasunean aurre egitea. Eta ez dena egia, gu bakarrik Madrilera joaten garela, hori ez, oihukatzera eta bronka montatzera, baizik eta proposamenak erabatera eta baita ere bosgorailu lanak egitera. Eta erabakigarriak izango garenean, hor egotea, gauzak negoziatzeko, hitz egiteko, eta gure herrirako onak badira, alde bozkatzeko, eta txarrak badira, aurka, bakizu ofizialez ezin dela bozka eskatu, baina hurrengo alkateak esan duen bezala, gora zuek, biba zuek, eta gora Euskal Herria bildu. Ondo bozkatu, bai apirilaren 28an eta baita ere maiatzaren 26an. Eskerrik asko.